Bizkaiko ikasle mugimenduen argazki orokorra bai ikastetxietan eta bai unibertsitateetan esango neuko dala ilusioa eta sekula baino gogo gehiago biharretxeko, baina biharretxeko aurrera begira eta geure hezkuntza eredu hori eraikitzen, ez? Beti be astuarik lanean gauzela inposatzen, bueno, estatu arrotzek inposatzen deuzkuen hezkuntza sistemien aurrean. Tokizan tokiko burrukak edo burruka lokalak esango nuko dizelanik, atzanean burrukien beren edo oinarreza, ez? Azkanean herrialde mailako zein nazio mailako burruka bat aurrera ezingo enduke eruan, espalitzak herri ikastetxe unibertsitate gure kasuan bakotxian bertako problematikia landuko atzan finean lekuan leku daun arazo edo problematika hori islada bat alako atzanean inposatzen deuskuen horrena, ez? Orduan burrukia berazkanean osatzeko ezinbesteko espalitzak burruka lokalik aurrera erungo do, problematika lokalari aurrera, problematika lokalik aurrera eruango ezingo gendukelako garatu gure hezkuntza eredua, ez? Amesten dugun hezkuntza eredua. Gaur egungo sistema honegaz bukatzeko ikasleri aktibo eta kontziente bat behar dugula ezinbesteko ikusten dugulako eta horretarako ba, gure artien artikuleu eta kalera urten da injarrera kustaldi inflexio puntu handi bat ere ikusten dugu oingo grebie, bai aurrera begire kokatu nahi dugulako eraikuntza plano baten eta gure hezkuntza propioa eraikitzera goazelako eta beste hezkuntza eredu horrek inposatunikoak ba, desobeditzeko pres gauzela erakutsi nahi dugulako. Greba hau berez kokatzen da inflexio puntu bat bezala, non izango den iratik aipatu duenez aterako gara kalera, adieraztera gure kontrakotasuna eta puntu horretatik hasita hasiko litzateke eraikuntza planoa litzatekena. Gainera ia egun dago bilgune prozesu batean sartuta, non orain dela urte batzuetan egindako kongresuko ideiak berregokituko diren eta horren harira hori sustatuko da eraikitze plano hori. Gehien bat, helburu nagusia, Euskal Eskola Nazionala iparra izanik, herri kurrikuluma lantzea planteatzen da ikastetxeetan. Hori prozesu luze bat bezala kokatzen dugu, azkenean lan asko daukalatzetik, gu bakarrik bez ezin dugun egin, beharko dugu beste hezkuntza eragile askoren laguntza eta ekarpena, eta orduan hori kokatzen dugu hori gure epe luzerako helburu nagusi bezala, elkarlanean oinarrituta eta hemendik 4-5 urterako prozesua izango dena. Bueno, eta unibertsitateetan be bai aipatu prozesu parte hartzaileak martxan da osela, bai galdetegi zen fasia izendatu dana amaitzu dela, ikasle orori deien jakola eta bueno, inkesta batzuk betetera, eta oin lanean hasiko dela hortik, ez? Atzanean ikasle horok bere inkesta bete da bezala, bere biharri izanen arabera edo berak bizi den problematiken arabera, eta hortik ondorizo batzuk atarako dizela, ez? Minimo deitzot zaunak, eta azkanean ikasle mugimendua ba, horreri deira ipiniko dela lanean, ez? Bebai, aipatu prozesu hau aurrera erunda bela eta aurrera eruten daola ikasle mugimendu osua ez antolakunde eta asamblada zehat batzuk baizik eta ikasle mugimenduen partean parte dizen eragile guztiak daudela hau aurrera ataraten eta osteguneko grebia bai ez horren harira ikasle mugimenduak eta ikasle mugimenduari deitzutako mobilizazioa dala. Ostegunako deialdia, hori pizka bat iratik lehen esan du da jasotzen ditugun inposaketen aurrean, lehenago be egin dugun bezala, kalera ateratzea, aldarrikatzera haude ez dela guk nahi dugun hezkuntza sistema, eta ez garela geldirik geratuko haien erasoen aurrean. Ja daramatzagu pare bat urte pizka bat zip honekin kalera ateratzen, gure ezkortasuna adierazten, eta bai hau markatzen dugula, como inflexio puntu hori, ja nazkatuta gaudela esateko, hau ez dela nahi dugun hezkuntza eta hemendik aurrera hasiko garela inori gabe gure eraikitzen eta hori atzera begiratu gabe guk aurrera jarraituko dugula.
Bueno, guk ikasle dan orori deialdi ze hitzetzagu injarrak batu da kalera urtetako, badala ordue gure borrokien, bueno, gure hezkuntzie guk herritik eta herrizentzat irudikatzen dugun hezkuntza hori eraikitzen hasteko, geuri eraiki nahi dugule eta horregaitzik ostegun honetan bi zutabe egongo die mobilizazio handira bideratzeko, 11 eta 4 ordenetan Sarrikon lehenengo zutabie, da beste zutabie 11 eta erdizetan Termibusetik. Eta Moyuan 12 mobilizazioa ingo dugu, eta bueno, bertan ikusko gara.